Aton rumba errango nuke rock talde bat dela, ez, orokorrean. Baina, bueno, bere karakteristikak edo izan daitezke, ba, rock hitz horretatik ba, zabaldu egiten dela, ez? Ba, bere diskografian nik uste jorratu izan ditula estilo desberdinagoak, ba, amerikana kutsuko kantuak, psikodelia, garajea. Orokorrean Robert izan du da taldea eraman duena, ez? Eta, bueno, nik uste etapa desberdinak izan ditula, musikari desberdinak euki ditulako, baina bueno, beti mantendu du bere identitate zeina hori. Euki zuen bolada bat ia profesionalizatu ahal izan zela ba, estatuko aldizkarietan ba, arrakasta edo oihartzun potentia aukizulako, baina bueno, uste dut dezidu zutela, nahiago zutela ba, bakoitzak bere lanekin mantendu eta bueno, taldea ere ba, kompositiboki ere ez kondizionatu ez, eta bueno, hortan segitzen du taldeak eta gure martxan ez dugu horlako presio horik urtero do bi urtero diska ateratzeko eta nik uste martxa horretan segituko dula taldeak. Positiboki indartxu jarraitzen du, bueno, kantuak bueno, uste dut nahiko mantendu dugula nivela edo eta arreglo mailan pues bilatu ditugu igual beste sonoridade batzuk ba igual diska psikodelikoagoa da, aurreko diska punkagoa zen, punkiagoa, baina bueno, orokorrean esentzia mantentzen dugu. Uste dut ez ditugula modak segitzen. Hori da, ez dugu pentsatzen hau oneri gustatuko zaio, hau prentxari gustatuko zaio, hau generazio berriei gustatuko zaie, ez dugu hortan pentsatzen, ez? Ba, pentsatzen dugun egiten ari garen aguri gustatzen zaigula eta gehiago da hori, ba, tripatik edo barrutik ateatzen zaiguna sobera buelta gehiegi eman gabe. Roka niretzat zuzeneko musika da edo izan behar du disketan ba, ongi isladatzen da, ez? Baina azkenean rock musika behar du izerdia, behar du publikoaren feedbacka, behar dutu ez dakit, behar du zuzeneko energia hori ba, benetazko bizi hartzeko, ez? Hogeita lau ordu bizi naizela musikari bezala, do musika badut hogeita lau, orain alaba batekin, ba, bertze gauzatzuk egin behar ditut ere, baina bestela hogeita lau ordu dut musika buruan, eta bai, azkenean da bizitzeko modu bat eta estilo bat, eta bere alde hon eta txarrekin, baina bai, bizitzeko modu bat.